Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera argitu du egunak, baina guk gaua gogoratu nahi dugu. Bereziki duela 47 urteko gaua. 1977ko azaroaren 12an, gaueko lehen manifestazio feminista egin zuten Reclaim the Night lilopean, Leedsen, Inglaterran. Izan ere, urte hartan hainbat erailketa matxista egon ziren, eta erasorien aurrean poliziak emakumei gauez ez irteteko gomendatu izan zien. Fokua erasotzaiengan jarri beharrean. Gomendioarekin haserre, mugimendu feministak gauez beldurri gabe ibili ahal izateko eskubide aldarrikatzeko manifestatzera deitu zuen Reclaim the Night mugimenduari hasiera emanez. There is no safety zone. If we're attacked, we bear the blame. They say that we began the game. And though you prove your injury, the judge may set the rapist free. Therefore the victim is to blame. Call it nature. Gerora, urtez urte errepikatu dute, eta mugimendua hainbat hirietara zabaldu da. Baina Ingalaterratik kanpo ere. Amerikako Estatu Batuak izan dira ziurrenik Erresuma Batutik kanpoko manifestaldi handienak egin dituztenak. 1978an Amerikako Estatu Batuetako 50 estatutako emakumeak San Franciscora joan ziren herrialdeko lehenengo Reclaim the Night ekitaldirako. Guztira 5.000 inguru izan ziren. Martxa hiriko auzo gorri argian zehar egin zen. Sexu langileek jasaten zituzten abusuzko egoerak agerian uzteko. Baina ez ditzagun beste herrialdeak ahaztu. Indian 2012ko Deliko talde bortxaketa eta hilketei erantzunez, martxa izugarria antolatu zuten. Eskakizunen artean, Indian emakumeentzako espazio publiko seguruak izateko eskubidea aldarrikatu zuten. Sareetan, Traola I will go out, Traola kalera irtengo naiz kanpainak segulako arrakasta izan zuen herrialdean. There's a new me coming out, and I just have to live, and I wanna give, I'm completely positive. I think this time around. Gau interesgarria izan zen bai, 1977ko azaroaren 12koa. Gaueko manifestazio feministez gain, musika aldetik mugarria izan zelako gaura. Egun hartan Erresuma Batuko toki guztitan entzun zelako Never Mind the Bollocks, Here's the Sex Pistols diskoa. Orain arte argitaratu den punk diskorik eraginkorrena izan den arren, eta grabatutako musikako albumik garrantzitsunetako bat izan den arren, Never Mind the Bollocks oso polemikoa izan zen kaleratu zenean. Argitaratu aurretik bandari debekatu egin zioten Erresuma Batuko hainbat lokaletan jotzea eta diskoetxea utzi zuten. Denda askok uko egin zioten diskoak saltzeari. Beren lana lizuna eta iraingarria zelakoan. Eta naiz eta publikoa irainduta sentitu, edo agian horregatik, diskoa segulako arrakasta izan zen. Aipaditzagun disko gehiago. Gorko egunez duela 40 urte Madonak Like a Virgin diskoa argitaratu zuen abeslariaren bigarren diskoa izan zen. Madonna superizar bihurtu zuen albuma dela esaten da. Gainera, diskoaren eraginez, emakume gazteak abeslariaren moda estiloa imitatzen hasi ziren. Steven Meiselek argazkiak atera eta azala diseinatu zuen. Madonak nahi omen zuen izenburuak eta azalak lotura provokatzaile egitea bere izen erlijiosoaren, hau da, Madonaren, eta sortzez garbiaren kontzeptu kristauaren artean. Horregatik agertzen da soineko zuri batekin. Baina Elizari, ez zitzaion gustatu, Horregatik, lehenengo urtean, Estatu Batuetako grabazioen erregistro nazionalean gordetzeko hautatu zuten, kulturalki, historikoki edo estetikoki adierazgarritzat jotzen delako. Yes.
Badakit Madonna erreferente izan dela emakume askoren alduntzearentzat, baina niretzat Destiny's Childsekoak izan dira benetan garrantzitsuak. Txiki-txikitatik entzun ditut bere letrak eta nahi gabe barneratu ditut. Adibidez, entzun hau. Saiatu zaitez nik kontrolatzen mutil eta bota egingo zaitut. Nik ordaitzen dut nire festa, nik ordaintzen ditut nire fakturak. Duela 24 urte argitaratu zuen Destiny's Child taldeak goiurik euskaratu duen abesti hau Independent Woman Part 1 abestia. Berez, Charlie's Angels pelikularako egin zuten, 70ko hamarkadako telesaiaren egokitzapena izan zen filma bera. When it's all over, please get up and leave. Question, tell me how you feel about this. Try to control me, boy, you get dismissed. Pay my own condo and I pay my own bills. Always 50-50 in relationships. The shoes on my feet, I bought. The clothes I'm wearing, I bought. The rock I'm rocking, I bought. 'Cause I depend on me if I want it. The watch I'm wearing, I bought. The house I live in, I bought. The car I'm driving, I bought. Pelikula bat aipatu duzuenez, nik aktoreak aipatuko dizkizuet. Maria Cruikshank, Ryan Gosling eta Anne Hathaway. Gaur 35 urte egin ditu Maria Cruikshank euskal aktoreak. Askok itsaso bezala ezagutuko duzue, 2008 eta 2015 bitartean paper hori egin baitzuen kalen. Anne Hathaway izan duzu eta bera ere zoriondu behar dugu. 42 urte bete ditu gaur Genoviako erreginak. The Devil Wears Prada, Brokeback Mountain, The Princess Diaries, Interstellar edo Les Mis pelikuletan ikusi dugu. Eta Ryan Goslingekin A Place in Time dokumentalean, eta zergatik aipatzen dugun, bere urte betetzea ere badelako. Zorionak Ryan edo Ken. Sleep alone tonight, 'cause I'm just kidding. Anywhere else I'd be a 10. Is it my destiny to live and die a life of blonde fragility? I'm just kidding. Where I see love, she sees a friend. What will it take for her to see the man behind the tent fight for me? Tira eta bertakoak ezinaztu, gaurko egunez zendu zen Dolores Ibarruri, euskal politikari errepublikar nabarmena Espainiako Gerra Zibilean. 1936ko Madrileko bataian ez dira pasako, no pasaran, leloagatik egin zen ospetsua. Dolores Ibarruri 1885 jaio zen, 11 seme alabetatik 8. Aita euskal mehatzaria zen eta ama gaztelakoa. Gai hartan hasi zen, baina geroago Somorrostrora joan ziren bizitzera. Aitak euskaraz bazekien, baina bizi ziren giro ordaldunagatik ez zion euskara irakatsi. Bera hil ostean, milaka pertsonak omenaldia egin zioten bere gorpuaren aurrean. Gerra Zibileko veteranoak, gerra lagunak Kuba, Txekoslovakia, Ekialdeko Alemania, Jugoslavia eta Txinako enbaxadoreak izan ziren Madrilgo alkatea bezala begirunea erakutsi zuten lehenengoak. Hartzen direnian Nuno te da Gerrako zauriak ez dira zartzen Irurogeita urteren oste. Entzuleok ez dakit ze martxa duten Julun eta Goiurik, baina gaur ere zer dugun kontatu beharko diogu entzulei. Bizilagunak ekimenaren inguruan ariko gara berehala, Itziar Gorosti direkin. Bueno, eta Maialen Tellabidek aurreko astean abisatu zigun. Quincy Jonesen inguruan ariko ginela eta uste dut hori ekarriko duela gaur gurera. Eta Maia Beitiarekin sofisten inguruan ariko gara. Eta baita ikasleen azterketak galtzea zen. Amatxo maitia, aizue azaroak 12 ditu gaur eta aste artea da. Ongietorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin Julen Goikoetxea horbego. Zue, unon Julen? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri ezei zarandia egunon. Yipi! Eta zuekin Eire Maia Manterola egunon Eire. Egunon.
Izketan ari zaizuen hau berriz, Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 858 garrena du, azaroak 12 ditu, goizak 10 eta 17 minutu, gu hemen 4 gara urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri, naiz irratira, bigarren kafean zarete. Orbainak, zure zaurira narama, bizipozak, istintuen sabelera, itzalonek, muna amaigabera, bihotzixien taupara, mutua den begirada, begi ororen kresala, maitearen azala. Goizeo 10 eta 19 minutu eta 19 segundo bai, zuzenean naiz irratian, gaurko maitut entartearekin, bigarren kafiari asera emateko prest. Julen Goikoetxe Arbegozo, zure maite duta buruan adaukazu? Bai, buruan daukat, maite dut zetik denetik duen zerbait da, baina tira ea ulertzeko moduan esplikatzen dudan. Maite dut, asteburuetan zereginak izatea esan dut, asteburuak beteta izatea. Aspertu egiten naiz, ezer ez daukadan asteburuetan, igande arratsaldean jada ez nauk, ez da nire itzalak ez nau aguantatzen. Kontua da, badarra magula bolala bat, asteburuetan gauza desenterekin, eta asteburu bat egiten duzu okupatuta, eta gero urrengo astea pasatzen da, eta urrengo asteburu iristen da, eta berriz ere okupatuta, eta iristen da momentu bat, astean zehar atxeden gutxi hartu, asteburuetan atxeden gutxi hartu, eta jada, igande gauean sartzen zaitalako, nire ezinago moduko bat, esaten du, asteburu honetan ere ez dugu behar bezala deskantzatu, eta aste guzti aurreti daukagu, eta horrelakoetan, azkenean iristen da momentu bat, asteburu bat libre izatea ere maite duzuna, eta datorren asteburuak bat du, nahikoa libretik izateko itxura oraingoz, aste artea da, oraindik edo zer gauza gerta daiteke, eta egia esan, gustora hartuko dut, asteburu horretan patxara apur bat, igande arratsaldean nire burua ez dut aguantatuko, baina tira, larun bat abentzate lasai pasatzeko aukera egiten badut, gaitzerdi, eta hori da, maite duta eta maite dut ezaren arteko oreka hori. Diren karrikan, non dauria, barne uoldetan. Eire Maia, Manterola. A ber. Ojo, zein dun maite duta. Goizero partzen aizenean hemendikan, bidean atorrenean iritsi baino lehen. Sumairik. Bai, baina hemen jakale hontan nahonean, 20 metro lehenu iritsi baino lehen. Goizero beti oteia bi gizon. Eta ez dakit jubilagoa dira, eta horrotea komentatzen, eta goizero topatze dut hor, eta beti belarria jartzet, ze hastia hitzaiten da, ez diet ezerra ulertzen. Eta entzut hitzaiten da, bai horreko funalea, eta grazia hitzaiten, ere maite dut apegintza da, ze egunero pasatzen aizenean, beti edo zer gauzataz hitzaten ari dira, eta grazia hondi hitzaiten da, postu hitzait, egia esan. Eta ez dakit, oso ratizio hitzait, egoera. Beraz, ez dizu ezer ulertzen. Ezer, eta orduan, beti belarria jartza ber zertaz ari dan, gaurko egunean. Eta bueno, euskalo, ez da jubilauen temak zen izango ean, baina, bueno. Obrak eta horrelako. Pentsatzet, baina... Bueno, eta Valentzia, eta... Hori ez dakizanen semia zan, eta hori izan ulertzen gauza bakarra. Eta ez da egunero hor daude, eta keston grazia iteit. Eta bueno, aipatu nanun, hori, eta oixa.
hemendik txatean esan dute, egunon gaztiak, egunon nere maite duta da Durangoko azokan espota, kulturzast egongo da abenduak 6ean, bisita bat egingo dizuet. Hotza dator, Gabonetako jertxia laizta dator goiuri. Dio, Inigo besoak 10, Julen 9, Julen... A ber, Inigoren koreografia edo Inigoren besoak baloratzen ari zara, Gorka? Inigo objetibizatzen ari zara, Gorka? Pixkat objetu sentitzen ari naiz. Beso zuztarroiek, Pixka bat objetu sentitzen ari naiz. Baina gustatzen zaizu. Bueno, ez dakit. Hausnarketa sakonago behar dut honek. Zure maite duta o nerea, Goiuri? Zurea. Nere maite duta intermitentziari. Nere furgoneta azken aldian intermitente xamar dabil, motorra babestu egiten omen da eta bapatean indarra galtzen du. Nere txeko interneta intermitente xamar dabil, eten egiten da, eta hola telesail baten kapitulo bat ikusteko 10 aldiz rekargatu behar dut, eta ez dut oraindik denbora igartu hori txekuntzeko. Nire konzentrazio ere nahiko intermitente dabil, zerbait egiten jarri eta eten egiten zait. Loa bera ere, eten da daukat intermitente xamar insomnioa edo sasi insomnio delako batean. Eta zede montre, atzo telesail baten azken atalak ikusten ari nintzena, telesail hortako filosofoaren tesi nagusia zen, bizitzeak emarian behar duela. Hola tokatzen bada, holaxe tokatzen da, eta zein nahi ni hemen nire etxea berrera ikitzen hasteko, naturak ez padu nahi nire etxea berrera ikitzea, nik ere hoxe pentsatu dut, zein nahi ni intermitentea deskonektatzeko, bizitzak esaten badit alde guztitatik intermitente garaia datozela. Hoxe, gora intermitentziak maite dut, ala maite dut ez izan zitekeen hau gaurko nerea. Bueno, biak izan ditezkez, orain bai, orain ez. Osan da, Julen. Eskerrik asko. Gazta esango dit, eta hau iretzako dek. Hola, bihotzez eta maitasunez. Eskerrik asko. Goiuri zeizarandia? Bai? Ez? Intermitentzia. Zein azure maite duta. Albondigak. Baina albondigak ume txikik deitzei ezula, albondigilla! Ez, zeiek ez. Nik ez diatu metxikri, albondigilla! Deitzen. Bai, deitzen diezu. Baina ez, albondigilla horrek ematen du Santiago Segura bere pelikula batean. Santiago Segura izan zen, albondigilla. Hori ba. Nik izaten dit, albondigita. Horrela. Albondiga. Ez, nahi, albondigak, jaki bezala, iruditzen zaizkit, oso interesgarriak. Uste dut galtzen ari garela albondigen... Goizeko 10:25 gozetuta nagoia. Txitxibola. Albondigen, aragibolak, bai. Kontzeptua galtzen ari garela. Jatetxeetan ez ditu dela hain erraz topatzen albondigak. Galdu egin direla, agian nun daude albondigak? Bale, aurren infantil. Horietan daude eta horregatik ez ditut ikusten, baliteke. Baina niri albondigak gustatzen zaizkit, iruditzen zait, janaria prestatzeko, ez dakit zein autu zitzaion, baina bola forma ematea eta, oso ondo iruditzen zait. Oso gauza guapoa da, aragi txikitu hartu, bolak egin, berriro norberak plateran txikitu, ahora sartu eta berriro txikitzeko. Hori ba, horregatik. Eta, uste dut, ez diogula nahikoa tarte eskaini irratsaio dentetan albondigei. Herri bezala ere, ez? Herri bezala ere, ez? Uste duzu albondigak herri baten nortasunarekin zerikusia duela? Bai. Esan nolako albondigak egiten dituzun eta esango dizut nolako herria zaren edo. Hori da. Ados. Zuta garna baduzu izen horrekin ez da herrian? Albondiga? Albondiga, barkatu. Julen, aurreko txalo zaparradari, erantzuna orain hau. Intermitentzia, orain ez. Hori da. Eta beraz, gaur pentsatu dut albondigak ekarri behar nituela hona. Izan zitekeen ez dudalako maite dutik prestatu eta orain sufritzen ari nintzelako, enekielako zer esan. Baliteke. Albondigak ekarri dituzu bazkaltzeko? Ez. Oi, ulertu izu. Albondigak ona kontzeptu bezala. Ez dudala maite dutik ekarri. Inigo gozea dauka. Zezuk esan duzu maite dut ez duzulakari eta berak albondigak ez dituzulakari pentsatu du. Bai. Ez ulertu diot, albondigak ekarri dituela ona, baina uste dut ekarri dituela maite dut kontzeptu bezala, ez? Hori da. Bueno, kontua da hemen ez dagoela albondigarik. Ados? Albondigilarik ere ez. Albondigilarik ere ez. Baina, nik tartetxo hau eskaini nahi niela albondigi, horixe, omen aldia merezi dutelako. Entzuleo, kamarak eta 27 minutu albondiga bat bazan edo ez bazan, ez dakit gaur bazkalduko dugun
Tolosako Euskal Herria plazan, edo dagokion tokian, baina nik gozea daukat dagoeneko. Beraz, Irratsaio bat egin behar dugu bazkaldu horretik, beraz, aurrera. aurrera ingo dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ask me why, 'cause I don't know it. Whenever I can, I hurt myself, and I don't want to feel that way. I don't want to go out. Mai baten buelta bada eroso sentitu gaitezkeen gune bat. Are gehiago, mai horrek janedanerako aukera eskaintzen badigu. Eta horri, konpainia ona gehitzen badiogu, plan perfektu batetik gertu egon gaitezke. Maia elkargune edo bilgune ere bada, eta lehenaren aitzakian, bigarrena du helburu bizilagunak ekimenak. Jatorri ezberdineko herritarrak mai baten bueltan bildu eta elkarren arteko harremanak sustatzea helburu duen ekimena da, eta urtengoak ere badu bere data. Azaroaren 24an egingo dira bazkariak eta berauetan parte hartu nahi dutenek ostiral honetara bitartean izango dute izena emateko aukera. Xehetasunak ezagutzeko eta bizilagunak ekimenaren inguruan aritzeko Gipuzkoako SOS Arrazakeri elkarteko kide den eta bizilagunak ekimenaren antolatzaile taldeko kide ere baden Itziar Gorostidi gonbidatu dugu bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri Itziar. Kaixo, egunon. Egunon. Denondo Itziar. Ondo gara? Bai, oso ondo, bai, hemen dan antolatzen eta lanpeturik, baino pozik egia esan. Bai. Esan dugu, Itziar, ostiralean izango dela izena emateko azken eguna, egun batzu falta dira, konta iguzu, nola doan izena emateko kontu hori, eta ez dakit, hemendik ere lagundua daitek azken bultzada bat ematen, konta iguzu, nola doazen izena emate horiek? Bai, ondo doaz, begia esan aurten, aurrek urteko numeroetara iristeko horri biliko gera, aurrek urtean 52 bazkari egin ziren, eta aurten, pixkatxo gehiago lortzen badegu, baino pozik, bai, gero, apuntatu zaitezke eskualdeka, orduan eskualde ezberdinetan, numero ezberdina daude, baino, hor gabiltz, pixkanaka, bai. Mai, aipatu dugu Itziar sarreran bilgune bezala edo elementu bateratzaile bezala, horrelako ekimen bat aurrera garatzeko, zuk uste duzu eremu egokia dela maiaren bueltan elkartzeko planteamendu hori? Bai, saiakera da bizilagunak hori badauka berezi, ez? Bilatzen dula ezain beste igual plazaratu eta dana ikusi dadila eta badaude interkulturalidadean beste ekimenak bilatzen dutena, hori, ez? Difusioa, honek bilatzen duna gehiago da pribatutasunean erlazioak eratzea era esanguratsuago batean, ez? Hori okiko luke proiektu honek berezi eta horre dakarren guztiarekin, ez? Hori pixkat magia da. Azkenean planteatzen duna da espazio eremuak konpartitzen ditugu, plaza berdinetan gaude, taberna berdinetan gaude, baina ez ditugu erlazio esanguratsuak egiten, ez? Bakoitza gelditzen da bere ekosisteman eta bere kolektiboarekin, orduan bizilagunak bilatzen duna, hori, pribatutasunean eta era goxo batean izotz hori haustea, ez? Igual ez geana gai egiteko plaza batean. Orduan, 13 urteia egiten degula ekimen hau eta oso esperientzia polita daude, jendeak oso ondo hitz egiten du proiektuan, batzuk ez dira ondo atera, baina gutxiengoak dira, hori beti gertatu daiteke. Baina bai, nik uste dut formula bezala behintzat badauka berezitasun hori, ez? Ez daude hainbeste bilatzen dutena, ez hainbeste argazkia, baizik eta esanguratasuna geratzen dituzun erlazioetan. Gero aipatuko dugu pixka bat bizilagunak proiektu honek, aipatu duzun denbora tarte horretan zehar izan duen bilakaera Itziar, baina mai aipatu dugu, akaso bada denok ere, zan nahi dute, jatorri ezberdineko pertsonak ere eroso edo etxe bezala sentitzen dugun elementu bat maiaren bueltan biltze hori, eta horrek, eta are zuk esan duzunak ez, pribatutasun horrek ere ematen duen komatxo artean babes horretan errazagoa da akaso
besteen aurrean, kalean, ausartzen ez garen gauzak egitea? Bai, eta sobre todo era naturalagoa batean eratzen dira erlazioak, ez? Sobre todo gure kultura hontan, dana bazkarian bueltan egiten dela, eta dana janariarekin eta de sobremesa, bai, bermatzen du beste espazio bat lasaiagoa, guazen, ez? Hitz egitea, lasai egotea, askotan ezagutzen ez dezun, egunero ikusten dezun, baina ezagutzen ez dezun pertsona horrekin erlazio bat hastea, aurrak daudenean ere, ez? Beste momentu magikoak ere eratzen dira, eta bai, orokorrean oso ekimen polita, eta erresa da, ez? Azkenean bazkari bada eskatzen dena. Eta ez da, igual badare beste voluntariado batzuk, gehiago eskatzen dizutena, denbora gehiago egon, edo gauza gehiago egin, hemen eskatzen dena da hori, bazkaria egin, eta norbaitekin eserio azkaltzera. Orduan, bai, da zure egun bat, ez du hainbeste eskatzen, eta zure bizioa guztiz aldatzen du, ez? Estereotipoen, sentsibilizazioaren munduan ere bai, beste kultura bat ezagutzea, eta ikustea azkenean danak ez gehala inoiz berdinak, gustatzen bazaizu beste janari batzuk ere probatzea, ez? Porque hor bakoitzak librea da, bakoitzak nahi duena egiten du menurako, eta nahi duna, hori, alergiak eta kontutan eukita, baino, bai, oso proiektu polita da. Kasu horretan, ez dakit, familia batek bazkaria jartzeko ardura edo hartzen du, ez dakit, bi familia izaten diren etxe berean elkartzen direnak, edo familia gehiago batzen ote diren? Bai, bilatzen duguna da pribatutasun hori eta gutxi hori, ez? 20 laguneko, 30 laguneko bazkari batek ez dizu bermatzen pribatutasun hori eta goxotasun hori. Azkenean bukatzen duzu, ja ezagutzen dituzun hiruekin esertzen eta horiekin egiten bazkaria. Orduan, guk planteatzen duguna da, gure gunean, sosrazismogipuzkoa.org gunean bizilagunak proiektuan, dago horra apuntatzeko familia bezala, eta apuntatu zaitezke bisitari bezala, ni prest nago norbaiten etxera jutera, edo como familia acogedora, ez? Nik etxea jartzen dut eta norbaiten etxera etorri daiteke. Eta egiten duguna da, enparejamentua bi familia horien artean. Beti jatorri ezberdinak, kultura ezberdinak dutenak, bat autoktonoa izaten da, eta beste leku batekoa, eta gero behin apuntatu direla eta matxori egiten dugula, dago erdian dinamizatzailearen figura, horrek ere parte hartzen du bazkarian, orokorrean izaten dira unibertsitateko goi hezkuntza ikasten duten gazteak, apuntatzen direnak, eta beraiek dira pixkat antolatzen dutenak bazkaria, ez? Jartzen dituzte bi familiak kontaktuan, eta hitz egiten dute, zeinek egingo duen zer, zeinek eramango duen postrea, ze plater egingo ditugun, eta horren barruan bakoitzak nahi duna sukaldatu dezake. Hori, ziurtatzen dira, danak jaten dugula txerria, o ez dagoela glutena jaten duen, jan dezaketela guztiak, ez, pixkat antolatu bazkariak guztiak jan dezakegula, eta horren formula horren barruan, dana dago libre. Zu nahi badezu zure herriko plater bat egin, edo zuk, hori, nik egingo dut hau, orduan nik egingo dut bestea, hor, askatasuna, bazkari bakoitzak menu ezberdin aukitzen du, eta bai, hori etxean egiten da bakoitzak berea. Hor kasu horretan ere, pentsatzen dut itziar, anfitrioiek ere izango dituztela, ez? Urduritasun horiek gustatuko zaie jarriko dudana, ez dakit beste baten etxera doanak ere, kultura batzutan bada ohitura, ez? Beti eskutsik ez joatearena, eta ez dakit hor menuak ere alde bateko eta bestekoen beramaten dituzten gauzekin ere osatuko dira. Bai, noski, bai. Baina hori beti izaten da irriki puntu hori, ez? Hor dago dinamizatzailearen figura erdian, guk egiten duguna da formazio bat aurretikan, dinamizatzaileari, pixkat ere ez beraiek direlako arduradunak, isiltasun inkomodak egiten badira pixkat hori eusteko, ze gai egokiak diran, ze gai igual ezain beste, eta ez, pixkat batuta beraiek eramaten dute, baina orokorrean, bazkari guztiak berdinak, ez? Hasieran como nerviosotasun hori, eta ui, ze aurkituko dut, eta gero ja bazkaltzen hasten gera, eta badare bazkari batzuk, 2-3 ordu irauten dutenak, eta gustora egon gera, eta bakoitza bere etxera doa, eta badare beste bazkari batzuk, kede sobremesa egoten dira, nahi dutena. Bai. Aipatu dugu, Itziar sarreran 13 urte jada badirela, bizilagunak ekimena martxan jarri zenetik, 13 urte hauetan, ze bilakaera somatu da antolakuntzaren ikuspuntutik?
Bueno, hau hasi izan proiektu europear batekin, pixkat sosarrazakeriak parte hartuzuna, hori izan zen hori duela 13 urte, hau da, 13. urtea egiten dela, eta gero erabaki izan, ekimena polita zala, eta kutxo asko zeukala, eta sobretodo balio dizula, ez, egun hortan egin dezun erlazioak eta sentsibilizazio horrek, gero hurrengo astean ikusten badezu pertsona hori astensorean edo parkean, edo, pixkanaka kaixo ez dakiz, eta laguntzen dula elkartea gehiago uztartzen. Orduan, erabaki genuen jarraitzea, proiektuak urtetan gorakada desente egin zuen, zegoen geroz eta parte hartze gehiago, Euskadi mailara ereratu da, ez da bakarrikan Gipuzkoan egiten da Bizkaian eta Araban ere bai, 24, igande berdinean bazkaripio bat egiten dira. Horrek urtean, hemen egin zian 52, baina 200 piko uste izan ziala Euskadi maila guztian. Eta gero bai ikusi genuen pandemia, egontzala hor beherakada bat, urte hortan zailagoa izan zen, eta geroztikan parte hartzea bai dabil pixkat urren urteetan, ez dakit, supongo jendeari kostatzen zaiola gehiago, ez? Eta gaina etxearen espazioan, eta hor bai ikusi izan beherakada bat, eta orain ari gera ikusten pixkanaka berriro ere, ematen du gehiago gorakadan gabiltzala. Baina bai, egon da hor... Eta esaten ari zarenaren bidetik itziarlen aipatu duzu, izotza ustearen kontzeptu hori, ez akaso espazio publikoan edo kalean besteen aurrean egitera usartzen ez garren hori egitea albidetzen duela etxeak ematen duen eremu pribatu horrek, eta gero jadazuk aipatu duzun hori ere badagakoa, ez? Behin bazkari hori eginda, aipatu duzu, gehienak ondo atera direla, egon direla esperientziak ondo atera ez direnak, normala den moduan, gauza guztietan gertatzen den moduan, baina hori ere badagakoa, ez? Behin bazkari hori eginda urruna elkar kalean ikusitakoan, akaso lehen etzegoen harreman edo erlazio bat sustatzen hastea. Bai, sobre todo ikuspuntu atletikan, sentsibilizazio mailan eta ikusten duzu ez dira alain ezberdinak. Azkenean danak nahiko igualak gerala eta ateratzen diren gaiekin eta nahi gabe konbertsazioak sobre todo fluitzen badu eta ondo balin badoa, bai ikusten beste prisma batean jartzen du jendea, ez? Gero hartatzeko herrian. Eta familia jatorria atzerrian daukaten familiak ere badago hor harrera puntu hori, ez, ongi etorriak sentitu eta ikusi ez, beraiek ere badaukatela beraien espazioa gure gizartean, eta bai, gauza asko mugitzen ditu bizilagunak, puntito batekin, pixkanaka, ez, gerora beste ikuspuntu bat ematen duna. Dinamika garatzen doan neurrian ez dakit, esan nahi dut, urte batean, etxe batean elkartu diren bi familiak, behin harremana ona baldin bada, ez dakit, errepikatzen dute egitasmoaren barruan, edo saiatzen zarete egitasmoan izena ematen dutenek, jende ezberdinarekin bazkaldu dezaten. Bai, orokorrean, badago jendea urte batean parte hartu zuen, eta hurren urtean ere, eta batzuk urte askotan zehar parte hartu dutenak, eta parte hartzen jarraitzen dutenak, baina ez dugu inoiz partekatzen berdina. Behaia bazkaldu dezaketen nahi badute igandero, beraien artean. Guk planteatzen duguna da esa idea de cita ciegas, ez? Ezagutzea norbait berria. Bai, porque, eskatzen badiguten, nahi berdinakin bazkaldu, hori ja badakazu, kasu telefonua egin dezakezu, ez dezu itxon behar bizilagunak proiektura hori egiteko. Eta baduzue, esan nahi dut, ez dakit lehen urte batean elkarrekin bazkaldu, eta arrezkeroz, zuk esan duzuna, ez astero akaso, baina urtean zerrain batetan elkartzen diren, eta planak elkarrekin egiten dituzten familien. Erlazioa dutenak, bai. Bai, de hecho, aurten egin genuen prentsa aurrekoan planteatu genuenean, egontzan aurrek urtean parte hartu zuen emakume bat hitz egiten, eta beak ere komentatzen zuen, urte honetan askotan ikusi direla, eta erlazio bat egin dutela, eta bai, gaur egun ere oraindikan kontaktuan daude beraien berak bazkaria egin zuen beste familiarekin. Olakoak asko daude. Dinamizatzaileen figura aipatu duzu lehen itziar, aipatu nahi nuke, beraien egitekoa, ez dakit, akaso hasieran elkartzen direnean, akaso ez dago orduek aurrera egin ala sortu liteken konfiantza giro hori edo, eta horrelakoetan zer izaten da beraien lana, dinamizatzaileen egitekoa, konversazioak sortzea edo zein izaten da beraien funtzioa?
Orokorrean konbertsazioak nahiko naturalean sortzen dira, porque sobre todo hasieran igual hasten zera bazkarian inguruan, ez, janaria, honik egin dut zakize, azkenean bazkaltzera bali mazte azteko konbertsazio hori jaba daukazu, mai gainean. Orduan, hori ez da izaten orokorrean arazoa. Dinamizatzailearen figura da gehiago, hori, prebio batean bazkaria antolatu, bi familiak elkarrekin erlazioan jarri, esan, familia honi zuri tokatu zaizu honea bazkaltzera jutea, o zure etxera hauek etorriko dira, dinamizatzailea ere bai, bazkarian parte hartzen du. Gero, geratu familia bisitariarekin eta danak batera jun familia Jesus akogitzen duen familiara, eta gero bai, hori, bazkarian sobretodo, pixkat kontutan euki, ez erortzea bakarrikan estereotipotan, eta galderak, ez, pixkat konversazioa izatea zehose esanguratxoagoa, eta gero bai eskatzen dieguna da, galdeketatxo bat betetzea bazkariaren ondoren, horritxo bateko gauza bat idaztea, pixkat bazkarian nola jundan, askotan, bazkari batzutan ez da gertatzen, baina beste batzutan, eta sobretodo sobremesa pixkat luzatzen bada, bai bukatzen da hitz egiten, zenbait gertatu zaiena, beraien bizipenak, diskriminazio mikrogarzakeria horiek bizi dituztenak egunerokotasunean, eta dinamizatzaileari bai eskatzen digu pixkat idazteko hori, guri ere horrek balio digulako eukitzeko intzidentzia egiteko eta eukitzeko argazki bat, ez, gaur egungo gizartean nola dagoen. Hori pixkat dinamizatzaile eskatzen diogu, horregatik beti esaten diogu, aurreko astean egin genuen ja, eta aste honetan beste bat egingo dugu 2 ordutxoko formazio bat, gauza guzti hauek hitz egiten, beraiek ere prest egoteko, ez, olakoak kudeatzeko. Dinamizatzaileak aipatu dituzunean esan duzu Itziar, normalean, goi mailako ikasketak egiten ari diren gazteak izaten direla, beraientzako ere, horrelako zerbaiten parte izatea eta horrelako zerbait egiteak, aberasgarria behar du izan. Bai, oso. Baina hor sortea daukagu, egia da EHU kredituak ematen ditula dinamizatzaile izateko, eta orduan horrek ere, beste apoio batzuk badazkagu ere bai, eta ez da helburua bakarrikan kreditua lortzea, beti esaten diegu horregatik balin bazatoz, igual, hori bakarrikan balin bada arrazoia, igual ez, baina bai egia da, orokorrean izaten diala, pixkatez, olako figurak bilatzen ditugu, baina edozen izan daiteke dinamizatzaile, ez dira bakarrikan ikasleak. Gu juten gara unibertsitatera eta planteatzen diegu hau aukera bezala, baina norbaitek nahi badu dinamizatzailea izan, aparte, inolako arazorik ez. Eta gero askotan, esaten dugu familiak, baina familiak ere nahi detargi utzi oso zabala dela, ez? Familia ez da bakarrikan zure nukleo familiarra, gurasoak eta abar, askotan pixukideak nahi badute parte hartu ere, bakoitzak familia aurkitzen dunean. Ez, kuadrilla lagunak nahi badute soziedade batean egin, beste, oso irekia da, ideia da bi talde elkartzea, baina, familia esaten dugunean ere, ez da bakarrikan, ez, hori, eta askotan, bai egiten dana, sobretodo unibertsitatekoek eta abar, pixukideek bazkaria antolatzen badute, bat dinamizatzailea da, baina da talde hortakoa ere bai hori horrelako formulak ere egiten ditugu. Askotan horrexagoa da, ez? Nire taldeak, nire familiak, nik egingo dugu bazkaria eta ni izango naiz antolatzailea, dinamizatzailea, perfecto, ere bai balio dugu. Itziar, aurtengo bizilagunak ekimenaren kanpainak edo 11 zapore 1000 istorio du, lerro buru edo lelo modura, lehen aipatu duzu, maiaren bueltan, konbertsazioak sortzea ez dela gehiegi kostatzen askotan, eta bazkalostea luzatzen baldin bada, istorio asko kontatzen direla, eta askotan jendearen errealitateak ere behin bazkari aurrera eginda doala somatzen direla. Milaka istorioien barruan pentsatzen dut, kontatzen duenak eta entzuten duenaren artean harremana estutzeko ere balioko dutela ez kontatzen diren istorioiek. Bai, klaro, bai. Ez askerean horrelakoak hitz egiten hasten zerenean, daia seguru sentitzen zehalako, ez? Eta espazio hortan komodo zaudelako, osea, bai, horrek gero orokorrean aurreraka egiten du. Eta gainera sentsibilizazio mailan ere, entzuten dunak ere bai, osea, pixkat prismak aldatzen dizkio, ez? Badazkagu gaur egungo gizartean sobretodo zurrumurru pilo bat daude eta gauza asko esaten dira, eta horrelako ekimenek balio dizute, pixkatez errealitatean kokatzeko eta konturatzeko, esaten den asko zurrumurrua dela eta emozioa aktibatzen duela, baina ez dago zertan errealitatean
kokatua. Zurrumurroak aipatu dituzu, Itziar, azken aldian ikusi dugu, Donostian eta zer gertatu den, egiako afari solidarioen kontuarekin eta, akaso, inoiz baino garrantzitsuagoa da, bizilagunak bezalako ekimen batean jendeak parte hartzea eta zurrumurrez haratago errealitatea ikustea? Behar bada bai, ez? Behar bada bai. Bai, gaur egun azkenean hori ere kontuz eduki behar da guzti horrekin, porque emozioak dira, eta jenteak sentitzen duna egia da. Osea, eta hori validatu dezakezu, ez? Eta badago errealitate bat. Baina, bueno, baita ere garrantzitsua da konturatzea askotan zure emozioa zurea dela, ez? Eta igual ez dago hainbeste realitatean finkatuta baizik eta ikusten dezunean, eta pixkat, ez? Eguneroko zurrumurru horietan. Orduan, bizilagunak bezalako ekimenak balio dizu kokatzeko errealitatean ez dela dana telebistan ikusten dela, eta segun eta ze diskurso politikok esaten dutena, baizik eta badagola beste realitate bat. Bai. Esan dugu, azaroaren 24an egingo dela aurtengoa, eta izena emateko epea azaroaren 15 bitartean egongo dela zabalik. Izena emateko lehen aipatu duzu, sosracismogipuzkoa.org webguneari egin diozu erreferentzia, bertan topatu dezake izena eman nahi duenak, aukera ezberdinei buruzko informazioa, izena emateko aukera guztia bertatik egin daiteke? Bai, bertan bizilagunak, bilatzailean bizilagunak proiektura juten bali mazaia, direktamente agertzen zaizu hor botoia klikatzeko, familia bezala puntatzeko edo dinamizatzaile bezala puntatzeko, eta gero da galdeketa bat erantzutea. Galdeketa da hori zen janari mota jaten dezun, alergiarik handakazu, nola nahi dezu parte hartu, apuntatu zaitezke, hori, akogida bezala, bisitari bezala, edo berdin dit, eta tokatzen zaitena. Amaitzeko, Itziar, hortxe entzuleak hortxe Ze eskualdekoa, porque hori ez da Donostien bakarrik egiten, orduan erabakitzen duzu, ez dakit Bidasoan, Donosti aldean, Goierrin, pixkan don nahi duzun parte hartu. Bukatzeko, Itziar, esan duzu, izen emateak ari direla, badoazela bere ritmoan, baina 3 egun geratzen diren honetan, animatu itzazu, entzuleak ekimenean parte hartzeret izen ematera? Bai, nahi duen guztiak, mesedez parte hartu, porque badazkagu familiak, badaukagu jendea, eta oso ekimen, oso ekimen polita da, eta ez du gehiagizkatzen da, bazkari bat, igandean, eta, nahi dutenak apuntatu dadila, porque hori, segurazki eukiko ditugu familiak parejatzeko. Osea, que... Oso ondo, Itziar Gorostidi bizilagunak ekimenaren antolatzailea, mila esker, urtengoaren ondin orakoak azaltzeagatik, eta beharra dina jende izena ematen duen, eta azaroaren 24an, aipatu ditugun bazkari hori guztiak egiteko moduan zareten. Eskerrik asko? Zuei, eskerrik asko. Bai, espazioagatik. Eskerrik asko Itziar Gorostidi agurtu dugu, eta bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean, goizeko 11:00 10 minutu falta diren honetan, Sara Zozaiaren Karaban kantonekin, egingo dugu rengo minutu pasatxoa eta segituan Maialen Tellabidere prest izango dugu gurekin, hartuko ez duen kafea hartzeko. Hori ere aitortu behar.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Maialen Tellabide, egunon eta ongitorri. Egunon. Kafea ez hartuko. Ez dut behar. Hori da. Baina musika honek kafeinaren funtzioa egingo digu. Ez gehiago eskutxo. Dakizen bezala, orain dela astebete azaroaren 4ean, Quincy Jones hil zen. Eta udatik pentsatuta nuen berari buruz hitz egitea, baina naiz eta arrazoiak tristeak izan, momentu egokia dela iruditzen zait. Baita ere, buruari buelta asko eman ondoren, gaur The Dude albumaren inguruan hitz egitea erabaki dut. Izan ere, Quincyren bizitza musikala hitz egin beharko banu, denboraldi osoa beharko nuke. Eta ez da gutxi hori esate, ez da broma, eta igual bi denboraldi ere beharko nituzke. Hainbeste musika egin baitu 50 hamarkadatik. Informazioa batzen nengoela, heldulekurik ez duen unibertsoa duela jabetu naiz. Netflixen dokumental txukuna duzue bere bizitzaren inguruan, jakimina baldin baduzue. Barkatu, distraitute naiz musikakin. Ez dakienarentzat, Quincy Jonesek musikaren industrian egin daitekeen guztia egin du. Jo, idatzik, arreglatu, zuzendu, ekoitzi, finantziatu eta talentu gaztea sustatu. Berarekin egin zuten bezala. Jacob Collier, badaukagu hor buruan, bai, adibidez horietako babestuetako bat. Baita ere, 30 hamarkadan jaiotako afroamerikar batek egin zitzaken genero musikal ugariak jorratu ditu. Jazza, soula, funka, diskoa, popa, R&B-a eta hip-hopa batik bat. Mundu klasikoagoetan ere jarduntzen film eta telesaietarako idatzi zuenean. Ea hau ezagutzen dezuen, Ironside. Hau da, Austin Powers. Austin Powers, klaro, hau da soul bossa nova. Orain entzuten nahi geana. Austin Powersekoa. Hori da, bai, oso ezaguna. Baina nik uste entzungo dezuten hau. Eta orain hiltzen da horren isi, baietz. Batematek harrapatu du referentzia, ez, bueno, no pasa nada. A ber, baina nola ez dezu harrapatu musikarekin batetik eta sekulako antzezpen mimikoarekin. Ez que, vamos, Kill Bill. Baina berez ez da, claro, Iñigo. Ez da berez... Kill Bill ikusita gugazo? Bai. Vale. Eskerra. Osa, badakigu Quentin Tarantino ja... baina Kill Bill oso goi dago. Esan behar da ez da Kill Billeko musika, da Ironside telesailekoa, bai? Baina Quentin Tarantinek bere garaian, harrapatu zuen, batez ere lehenengo segundu horiek, Black Mambak, bere Mamba Negrak harrapatzen zitunean bere, akatu nahi zituen... Etxaiak? Hori, etxaiak, hori da, besteria bai. 4.000 gauza konta daitezke Curen inguruan, baina ikusi dokumentala hobeto, benetan. Kuriositate modura, ilargian entzun den lehen abestia berak konpondua da. Eta gainera danok ezagutzen dugu hau. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words... Bueno, a ver, bai, baina. Gauza bat Maialen, zauka pelazo, Eukizun.
Pelazo. Afroa eukizun. Vale, ados. Afroa eukizun, afroa daukan edo nork pelazo, ja. Baina, kontua da Quincy Jonesen irudia orain etortzen zaiguna burura, dala Bueno, claro. azken urteetakoa, eta dela buru soitxo. 80 zenbatekin hilda. 81. Maika. Bai, claro, a ber, urtoiekin hila baldin badaukazu, merito handia daukazu. Geneak, ideal. Baina nik behintzat, osea, gaztetan dakaten irudi hori afro izugarri batekin Hori zoan. egia da. Baina, bueno. Nik gaur voy a hablar de mi libro bat ingo dizuet, eta naiz eta dauden ezakizen bat disko, ezakizen bat kolaborazio, ezakizen bat gauza Quincy Jonesen inguruan komendatu daitezkenak, nik The Dude diskaren inguruan hitz eingo dizuet, dela nire gustokoena. Baina diskaren inguruan hitz egin baino lehenago kontekstu pixka bat jarri behar diogu diskonize, momentu, osea, bere bizitza profesionaleko momentu konkretu baten dator, eta ez da kasualitate. Entzuten nahi gana deitzen da Aino Korrida. Oso izenburu arraroa, gero esplikatuko dizuet zer da Montresa nahi duen. Baina, bueno, kontua. The Dude 1991 estudio albuma da. Arrakasta handia izan zuen, izan ere Grammyetan 12 nominaziorekin bukatu baitzuen, Album of the Year hoietako bat izanik. Eta naiz eta 12 nominazio izan, 3 irabazi zituen, pues ez dagoela, batera gaizki, esan behar da. Eta kontua da, diska hau Quincyk ekoitzi konposatu eta arreglatutako beste diska batzu eta zinguratuta datorrela. Bai atzetik eta bai aurretik, alegia, bai 81 baino lehenago eta baita ere 81aren ondoren. Entzungo ditugu. Lehenengoa, 1979, Off the Wall, nik uste danok ezagutzen degula hau. You know, I was wondering, if you could keep on, because the force, it's got a lot of power, and it makes me feel like it makes me feel like Entzuleok, kantutzarra hau entzuten jarraituko dugu, minutu gutxitan, baina estudio zentraletara saltotxo egin behar dugu, azken ordukoaren bila, antxe dugu Itxasoleon lankide eta Itxasoleon, egunon? Bai, egunon. Kontatu behar dugu Imanol Pradales lehendakariak Aiotak eta PSek atzo Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako diputaziotarako aurkeztutako zerga berrikuspena defendatu duela astearte honetan. Eta bestetik aurrekontuei begira EH Bilduri eskatu dio Iruñan duen jarrera bera izateko Gasteizen. Euskadi Irratiko Faktoria saioan izan da astearte goiz honetan Imanol Pradales lehendakaria eta bertan Aiotak eta PSek atzo Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundietarako aurkeztutako zerga berrikuspen hori izan du mintzagai besteak beste. Akordioa duela 2 aste ezagutu zen eta astelenean eman zituzten xehetasunak. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga eta sozietateen gaineko zergan jartzen du arreta eta kontziliazioa, etxebizitzaren alokairua, gazteen emantzipazioa eta pentsio publikoak osatzeko borondatezko gizarte aurreikuspeneko erakundeak babesten dituzten murrizketak eta kenkariak proposatzen ditu. Lehendakariak gako hauek nabarmendu ditu etxebizitzaren inguruko krisian ikusmira jarriz. Nik uste dut, neurriak etxebizitza politikei begira oso positiboak direla, batetik erosteko aukerak ematen direlako eta aukera berriak, bereziki gazteei bideratutako neurri berriak, kenkaria handitzen delako, gaztentzako erosketa momentuan, bereziki, mugarik gabeko kenkari bat maigainan jartzen delako, eta bestetik alokairua ere sustatzen delako erabat, eta bereziki gazteei begirako neurri ezberdinekin eta berriekin.
Aipatzea ere amaiketako tarte informatibo honetan, Italiako gobernuak Albaniako atxilotze zentroetara bidali dituen 7 migratzaileak Italiara itzuli direla bart, Erromako auzitegiak atzera egin eta Europar Batasuneko justizia auzitegira bidali ostean. Italiako justiziak bigarren aldiz zapuztu du Giorgia Meloniren gobernuak Albaniako atxikitze zentroetatik migratzaile jakin batzuk aberriratzeko duen estrategia. Eta bertan bera utzi du 7 egiptoar eta Bangladestarren itxialdi hori Europar Batasuneko justizia auzitegiak erabakia noiz hartuko zain. Eta trafikoan autopilaketak murriztuz doaz Barakaldo aldean, A8an ingurua oztopatzen zuen istripuaren ostean, hoiek orain arte kontatzeko genituenak 12etan itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon lankideari, eta esan da bezala gu giro honetan ginen. Maialen Teiabiderekin, Quincy Jonesen ibilia bizitza edo honen atal batzuk, ze esan da bezala, guztiari erreparatzeak oso luzerako eramango luke, baina hementxe gara kokatuta Michael Jacksonen lan honetan oraintxe. Ontxe, Goiuri komentatu gauza bat off the record, esaten dana, El Príncipe de Bel-Air telesaian ekoizleari izan zen, osea, ez ekoizle musikala, bezik eta ekoizlea dirua jartzen eta antolatzen. Eta, bai, osea, gainera Bel-Airren hilda. Así que... Txikiklin asko zituen. Bai, txikiklin asko gintzun gizon honek. Bai, baina kostatu zitzaion, oso txiro jaio zan, bere ama eskizofrenikoa zan, ies egin behar izan zuten bere aitak eta bere nahiak. Asko kostatu zitzaion lanean dirua irabazten hastea, eta etzan izan Frank Sinatrarekin hasi izan arte dirua irabazten hasi izan. Osa, dirua, diru kantitate nazkagarriak, ez? Eta gero ja, pues, industrian egonda, arrakasta ibili da gizon hau. Bat, entzuten nahi gerana, Off the Wall diskokoa, izan zala Michael Jackson pop izarraren jaiotza ekarrizun diska. Diska hau desienta gustatzen zait, dan esan behar da pixkat hortera da, gara jau dana, baina bueno, 80ko hamarkada hortera da, ez lo que hai. Eta ekoizle lanak egin zituen batez ere... Ala, rebobinatu egin dezu super ondo. Ba, eskerrik asko. Ekoizle lanak egin zituen batez ere, baina egia da diska bilakatu zela ordura arte afroamerikar baten diska salduena. Ez zituen Grammyetan inolako nominaziorik euki eta, bueno, bai, euki zuten da bakarra irabazi zuten, baina esatezut, beraien iritziz, gehiago merezi zituela esaten zuten, batez ere salmentako puruagatik eta impactuagatik, ez? Esan behar da, abesti honen hasieran donde hori biolinekin, Michael Jacksonek ez zituen nahi. What? Ez zituen nahi, biolinoiek. Eta Quincyk, esan zuen, baiet, hemen gatuko dira. Ezakaz bideiarik, utzi nahi. Eta oso ikonik bilakatu dira. Bai. Esan behar da baita ere, Michael Jackson eta Quincy Jonesek lehenago kointziditu zutela, eta kointzidentzia horren arira atera zela disko hau. The Wiz, musikala ekoitzi, konposatu, eta ustez zuzendu, musikalki zuzendu ere zuela Quincy Jonesek, eta bertan Michael Jacksonek bere papera zeukan, Motownetik atera berri, Jackson 5 unibertso hori pixkatatzean utzi nahian, eta Michael Jacksonek eskatu zion Quincyri ea disko bat ekoizten zion, eta izan zen match izugarria, eta oso arrakastatxua. Mila bat zireun, barkatu inigo, 1980 Ez, barkatu inigo ez, hemen musika jetxi arte ez da hitzeiten. Zuba, barkatu inigo, baina hitzeiten jarraituko ez. Abixatu du, que vengo a hablar de mi libro, la bosta xola, musika, kuña bat, dana dalakoa jarri, berak iritze egiten jarraituko dela. Boletinia sartu dugu, justu. Bueno. Oain bai. Yes. 1980an, Give Me the Night singela eta diska ateazian George Bensonenak. Hau, etxean da, abesti oso kutxuna, oso abesti guaia da. George Benson da jazz gitarrista, eta aztan bere diska, lehen diska jazz mundutik kanpo egiten zuena, beste unibertsio batzuk esploratzeko, eta batez ere dirua irabazteko, dan esan berda. Ze popak hori dakan, dirua. Eta kiston temazoa da, Give Me the Night, dan esan berda.
Tamen Quincy ere biloncitoak sartu zituen. The spirit of the party starts to come alive until the day is dawning. We can throw out all the blues and hit the city lights, 'cause there's music in the air and lots of loving everywhere. So give me the night, give me the night, the heat act. Bakizue, entzun dituzue orain bertan emakume baten backing vocals. Bakizue nor dan? Zer Ez. ulertu diazu? Zer ulertu diazu? Goiuri, Emakume baten fucking vocals. Entzun dituz. Backing vocals. Putas voces emakume horrenak entzun dituzu. The fucking vocals. Backing vocals. Bakizue nor den? Patrice Rushen. Epa! Patrice Rushen, bai. Eta ez balman abin loker teklatuetan Herbie Hancock dago, baina hain zalantza duzkat. Baina, diska hau atera zen Key West diskaetxearekin. Dala, Quincy Jonesen diskaetxea jaio berria, eta George Bensonek egin zuen nola bere lehenengo, pop munduko lehenengo lan hau, eta arrakasta handi izan zuen, izan ere 3 Grammy irabazi zituzten, 3 Bensonek eta Quincy Jonesek berarentzat bakarrik arreglo honenarena. Arreglo instrumentala pentsatzen dut, bai. Eta egasen disko osoa da oso polita, oso guaia, oso dantzagarria, gizon honek egiten duen dana bezala, baina George Benson egasen gitarrista bezala gomendatzen dizuet, Osa, dauka zerbait, nahiz eta jazza izan oso gertukoa sumatzen dezu. Ez da, virtuosa da, baina familiarra. Ez da arraroa, hola utzi dezagun. Batzutan jazza arraroa bilakatzen da. Eta George Bensonekin ez dut hori sentitu naiz, eta abeslari ona da baita, dana esan behar da. Bai. Eta pixkat, nola zirurgia plastikoaren adiktua bilakatu zen baitaren, pixka bat. Bai. Orduan, orain bertan dake pixkat aurpegi arraroa, baina gizon guapoa zen, da pixkat banidadeak jota kirofanotik pasatu zen pila bat. Baina, Gertatzen da. Gertatzen da, bai. Presioa ere. Hori da. Esan bezala, jain dugu 79, hau 80, eta 81 detiut ateratzen da. Baina zer atera zen 82an? Thriller atera zen, Michael Jacksonekin. You make me feel so good inside. I always wanted a girl just like you. You're such a PYT, pretty young thing. Where did you come from, baby? And ooh, won't you take me back right away? Won't you, baby? Tenderoni, you got to be. Spark my need, just sugar fly with me. Don't you know now is the perfect time? We can make it right in the city lights. When the night is the love and pain. Let me take it to the max. I want to love you. Pretty young thing, you need some loving, to the love and care, and I'll take it there, girl. I want to love you. Temazo bat, PYT. Bueno, disko osoa izugarria, baina, A ber, uste ez duela pena merezi Thriller diskaren inguruan ezer berririk kontatzea, ez uste dala jakina. Historiako disko salduena da. Gutxienez 20. mendeko disko salduena. Ez dakit pasatzen dituen 1 milioi salmentak. Horrelako zerbait, esagerazio bat, bai. Lehenengo 5 urteetan 70 milioira iritsi zen, ez baldin banabil oker, eta 2009an hiltzen Michael Jackson uste dut, abuztuaren ez dakitzen batean. Ekainaren 25ean. Ia, ekainaren 25ean, bale? Hiltzenean berriro Thrillerren salmentak areagotu zidan beste 1 milioi eta piko horrelako zerbait, evidentemente ez, orain Quincy Jonesen biografia salduko da baitare pila bat ziurrenik. Ni joan nintzen ingelesa ikastera estatu batuetara, 2009an, Michael Jacksonen eriotzaren urrengo egunean horrelako zerbait. Eta dolu egunak ziren, estatu batuetan, baina izango litz
ez dakit, Obama bera hil izango balitz bezala. Zure San Juan gauaren ajeak baino gehiago irauntzuen dolu egunak estatu. Bai, eta, klaro, egin zuten sekulako hileta, famatu asko kabestu zutela hileta horretan, eta hileta hori izan zen, Michael Jackson hil eta 2 astetara edo horrelako zerbait, orduan, nire estatu batutako ingeles ikastera joteko itzaki horretan, oso presente eduki genuen Michael Jacksonen eriotza. Eske bilakatu zen izaki mitologio bat bezala, ez? Osea, bere bizitzan zehar, esan nahi dut. Egia da gero Quincy Jonesekin atera zuten Off the Wall, Thriller 82an, eta gero Bad diskoa atera zuten, eta gero ja hor harreman komertzialak edo industrialak bukatu zian, ez dakit kontratu kontuak ziren, edo desberdintasun artistikoak, edo dirua, seguruenik baita ere. Baina bai, kontua elkarrizketa batzutan Quincy Jonesek esaten duela pixkat modu despektiboan, Michael Jackson oso ondo, baina ez da Frank Sinatra, ez da Sarah Vaughan, ez da Count Basie, ez da Aretha Franklin, ez da Ella Fitzgerald, osea, plan, relajatu zaitezten Michael Jacksonekin, ez horrelako zerbait. Egin dut lan behaino erraldo jagoekin. Hori da, eta baita ere, olako zentzu baten de Michael Jackson erraldoia guk bilakatu dugu. Osea, ekoizleek, musikariek, konposatzaileek, Rod Tempertonek merezi duela bere atala baita ere. Orduan, pixkat erlatibizatzen zuen izarra, ez? Azkenean berak deportes para dentro egiten du lan, ez? Osea, horratzean egiten du lan, eta ez da inbeste ikusten, baina gero zuk entzuten dezuna berez Quincy Jonesen ideiak dira, eta zain beste Michael Jacksonak, baina onartu behar da, artista bezala, izar bezala, berak eukiduen mistizismoa inguruan, nik uste ez dela errepikatuko, ikoniko maila hori. Bueno, Beyoncé nik hor gertu ikusten dute, baina... Eskerrak esan dezun. Baina, ez dakit, oso ondia izan zen. Ikusten dezuten bezala, disko hauek gutxi gara bera unibertso musikal berdina daukate. Antzeko sonatzen duten, naiz eta desberdinak izan euren artean, eta artista ezberdinak izan, Michael Jacksonen bi esan ditugu, baina, funk izugarria, osea da, funk, hobeto esan da, pop funkitizatua, modaten esateko. Eta Michael Jacksonen diskoetan, parentesi txiki bate, horren errua handia du, Jonathan Moffettek. Michael Jacksonen bateria jolea. Kapitulua merezi duen personaje. Ez da hori, da... JR, ez naiz goratzen orain abizenez, baina JR da. Urte askotan gero, Jonathan Moffett ibili da Gizon bat horrela super... bateria hori. Hori da zuzenekotakoa. Diskoetakoa ez da bera? Ez. Begira. Edo behintzat ez da Quincy Jonesen garaiko diskoetakoa. Ze hor, motxilan aztu den ere apunteetan, daude musikari zerrenda bat, komentatu dizkizueten disko hauetan parte hartzen dutena, osea, musikari berdinak. Gogoratzen aurreko astean nola komentatu nizuen Karol Keiren asuntoa, ez, nola baziren hainbat musikari diska ezberdin pila batetan parte hartu zutenak. Quincy Jonesek intzun bere musikarien ejerzitoa, modu baten esateko, eta disko hauetan parte hartu zuten, asko eta errepikatzen dira, baina justu garaiuntakoa da JR dan bat. Robinson. J.R. Robinson, hori da. Ez da John Robinson, puede ser. Bueno, ez da John Robinson, bai. Hori da. Honek parte hartzen du diskan. Zuzenekoan, badakitze tipo esaten dezun izugarria da. Osea, ematu karateka bat, bateria jotzen egon berrean, baina bai, hori da zuzenekotako esango nuke. Jonathan Phillips, Sugarfoot Moffett. Hori da, Sugarfoot. Moffett. Bai, euskeraz epelak ematen dizkiuna. Baite, kuriosoa da, ze tipoa estudio baterista eta ekoizle bezala ere aritutakoa da, baina Michael Jacksonekin egia da bereziki zuzenekoetan agertzen dela hemen. Akaso diskoen emagratuko zuen, baina bai... Osea, behintzat, Quincy Jones garaian da JR hau. Diskoan, zuzenekoan ezakit, diskoan. Baina, baita esan berda, 70ko hamarkadan disko garaia datorkigula, eta honek oraindik, musika honek badauka oraindik disko kutsu hori, baina pixkat atzean uzten ari da, eta harmonikoki pixka bat aberatsagoa da, arreglo aldetik aberatsagoa da, egitura aldetik ere bai. Eta hori, sinadura bat dauka, soinu honek, eta dela Quincy Jones, besterik gabe. Eta orain, bai, guazen The Dude diskarekin aigerala entzuten Betcha You Wouldn't Hurt Me, da uste, bosgarren abestia izan diteke, gutxi gara bera, diskokoa, kiston temazoa baita ere. Laugarrena abestia da. Laugarrena, bale. Eta zein da, bosgarrena? Something Special. Bale. Bet you wouldn't go.
Esan behar dizuet nik Aino Korrida abestia entzun nuela, lehenengo aldiz 8-9 urtekin edo. Horrelako zerbait. Eta konta nukita zer esan nahi duen, eta ze gaizki sonatzen duen gaztelera izenburu horrek, eta hori dana, hain naiz konturatzen horrako disonantzia kognitibo bat, ematen ditela bain bertan, ume bat hori abesten ikusteak. Edo dantzatzen, baina bai, hola izan zen. Disko hau ezin da genero baten sartuz, Wikipediak esaten du, dela popa, jazza, R&B, dana ez guztia, berez, klasikoa ezik, nik uste edozein kategorietan sartuko nuke, musika dantzagarria, eta jazta. Eta, hasiko gara, Aino Korridarekin. Izenburu arraroa. Eta batez ere, ez da Quincy Jonesen edo Rod Tempertonen abesti bat. Berez, da abesti britaniar bat, Chas Jenkelena. Eta hartu zuten, arregloa egin zioten, pixkat vitaminak eta esteroidak jarri zizkioten abestiari, eta Jesukriston arrakasta bilakatu zen, single modura kaleratu zuten. Izenburua da Bullfight of Love, maitasunaren zezena. Eta dago aterata film erotiko japoniar batetik. Toma ya. Aino Korrida, horrelako zerbait. Eta da hori Bullfight of Love, maitasunaren zezena. I saw you each day was just another day. Night the lonely interlude just came. Then blew away, you know, girl. Everything was gone. Zerbait hola komentatzeko abeslaria da Patti Austin. Diskoan Quincy Jonesek ez du jotzen. Iten ditu arregloak eta zuzendu eta hori dana, baina musikaria ez da bera. Patti Austin da abestelaria eta gizonezkoak abesten duenean da James Ingram. Adibidez da, orain entzungo duguna Just Once. Dela, baladoi meloso bat, eta single arrakastatxuena bilakatu den, Spotifyen adibidez 2 milioi entzunaldi ditu. Well, head on out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could break through it. Hain da Gabonetako pelikula kanta, dago protagonista Nueva Yorken Rockefeller Centerreko Gabonetako arbolari begira eta triste bere neskaren falta somatzen duelako, ze gaizki ulertu bat eduki dute, eta orduan neska Brooklyneko zubia gurutzatzen ari da, bera bakarrik berokiarekin eta negarrez, eta bapatean, uneren batean topo egiten dute kafetegi baten. Bai, adibidez. Adibidez, hori da. Zero zehatza. Bai. Da pop abesti oso polita. Oso txinplea da harmonikoki, da fa major, demora guztian, baina tonalitate batek eman, fa major hori da, julen bai, fa major. Tonalitate batek eman dezakeen dana ematen du, eta hori oso ondo dago. Osea, alde hortatik kompositorea dela Rod Temperton, melodia oso politak egiten ditu, harmonia oso polita jartzen dio azpitik, eta arreglo guztia izena, ahotsena, sintetizagailuena dela Quincy Jonesen lana, nik uste super ondo jazten duela, eta bilakatzen duela abesti simple bat, balada oso sentituan eta oso melosoan, ez dakit nola esaten. Bai, oso garaiko baladen kolore horretan ere. Pixkat horterilla, puede ser, baina ze politan. Oso abesti antzeko esan nuke, pixkat harmoniaren sinpletasun horretan, eta kolorean, dauka Lionel Richik, garaian ere oso urruti ez da biltzala, hau motan inguruan, eta ibilizen Stuck on You,
Stuck on you. Bai, pues, eske, Eta kolorea, arregloa oso Antzekoak girokoa da, bai. dira. Bai. Eske garai hontan melodia mota hau eramatezan, edo balada mota hauek ematezian, baina bueno, besterik gabe. A ber, orain nik joku bat proposatu behar dizuet. Iepa. Adi, osea, zuen mingainak hasi berotzen, hau hasi berotzen, ze... Hori da, bai. Razamataz. Izugarrizko temazo diskoa da, hau, nire iritziz, baina baita munduko estribillo zailena duena. Entzun dezagun. Ez alda entzuten, Inigo? Proposatzen dizuet, hor morez idatzita daukazue gidoian, zer esaten den. 3 saiakera dituzue abestiarekin batera esaldia botatzeko. Saiatu, venga, ba, zuen Julen. Ez, ni... Bai, eta Goiuri ere bai. We can do it better with a little bit of ramataz. Bai, perfecto. We can do it better with a little bit of razamataz. Hola, sirabatzen du, ez? Jartizat, a ber, berriro jartzen. We can do it better with a little bit of razamataz. Kontua da, gustatzen zitela... Razamataz. Dia, lau silaba. Kontua da, oso ondo egiten duen zerbait, estribilloa da lerro bat berez, baina oso goia da nola sartzen dan behin eta berriro hitz joko hau. Emaizu. Nik hor 3 silaba entzute ditut, Razamataz iten du. Razamataz. Entzun. Oindi. Eman. Super guaia iruditzen zait, nola estribilloa izanik esaldi bat, erabiltzen duen bata bestan atzetik sartzeko eta azkenen harmonia sortzeko bukaeran. Osea, superra bila da hori, arreglo aldetik eta komposizio aldetik. Osea, oso trebea da eta ikustean nola funtzionatzen duen esaldi horrek eta benetan esatizut, 4 silaba dia leinu. Razamataz. Kontua da, bigarren A hori dela itxia. Azentua dago bat 3 laun. Razamataz. Ez? Ez dugu diskutituko. Nahi dut. Bueno, bukatzeko The Dude. Nere iritziza abesti perfektua, ze dauka egitura oso aberatsa, eta batez ere aktina egiteko pertsonai pila bat. Osea, zuk abesti bat entzuten dezunean erabakitzen dezun nortzean. Erabakitzen dezun baixista, erabakitzen dezun lead singer, erabakitzen dezun bateria. Pues hemen dauzkazu pertsonai pila bat. Backing vocals, eta ez fucking vocals, emakumeak, hauek. Narratzailea. Bojo de robota. Orain, The Dude. On duty, better hear me good. Sister E fat tomato, brother B fat balloon. Something funk is going down, better listen to my tune. I graduated from the college of the streets. I got a PhD in how to make ends meet. Inflation in the nation don't bother me, cause I'm a scholar with a dollar you can blame. Eta azkenik, The Dude ikusten duen jendea. Dale, Inigo. Ain't nobody who's out there like you. Living corner in the neighborhood. That's the place you can't always find them soft talking with a rap so sweet. Osa, entzun dugu abestiaren, digamos, lehenengo zatia, eta zuk aukeratu ezakezun nortzean. Osa, neri hori iruditzen zait super guaia abesti batek proposatzen dizkizunean hainbeste pertsonai, eta batez ere aldatzen duelako pixkat guk buruan sartuta daukagun eskema hori nun abesti baten, abeslari bat egon behar dela. Ez? Osa, hemen historia bat kontatzen nahi dira, The Dude pertsonai hori deskribatzen, eta orduan daude, The Dude hori ikusten duten pertsona ezberdinak, eta parte hartzen dute abestian zer. Eta soinu aldetik oso ezberdina direna, hotxak. Hori da, baitare. Orain, entzuten egana...
Ea asmatzen dezuen nor den hau jotzen dagoena. Sintetizagailua. Pistaren bat ez bai guzu ematen. Men jartzen du, Yamaha CS larogi sintetizagailua jotzen duena. Bai. Hori ez da pista bat oraintxe. Bale, esango dizuet pista bat afroamerikarra da, ez estatu batuarra. Artista oso ezaguna. Ba, ez dakit zein izan daiteken. Ez da nik ere. Itxua da. Stevie Wonder. Bai. Toma! Bai. Efectivi Wonder. Egia esan oso garaikoa da txiste hori, bai. Bai, hori da. Xian noventero da txiste hori. Ez da hau ochentero aia. Bai. Txistea pixka berandu gokoa. Bai. Oso ondo goiuri, bien intenta. Ba, entzuten dezuten sintetizagailu hau Stevie Wonderrek jotzen du. Bai. Eta azkenik, bukaera dala, super guaia besti hontan, daude backing vocals batzuk, ez deana emakume bat, baina ea asmatzen dezuten nordan. Emai. Orain. Norda? Ezagutzen dezute. Pista. Osa, damakit ordu erdi pistak ematen. Hau! Ez? Ahotsa timbrea edo bai egiten zaite ezaguna, baina... Pista. Michael Jackson. Pentsatu ez behar ezan, baina timberatzen Michael Jackson egiten. Jo, baneri bai, Bai, wow, ez. Michael Jackson gaztea. Ja, beste nora jungo litzeak burua. Ojuten aritzaidan burua. Michael Jackson da. Osa, zuk pentsa, eske, aldez, imagino zuk guai dana besti hau, dakazula sintetizagailu solo aiteko besteik ez. Stevie Wonder. Eta bukaeran backing vocals batzuk Michael Jackson. Hori bakarrik lortzen da, ekoizlea Quincy Jones jauna denean. Eta Maialen Tellabide gaur hori ekarrigu Quincy Jonesen bizitzaren eta ibilbidearen zati bat behintzat edo hori da, zati txiki bat gurera. Maialen Tellabide, mila esker, eta datorren astera arte. Goizeko 11:29 minutu bagoaz aurrera, Maia Beitiari ere leku egin bardioko diegulako segituan, hemen gure bigarren kafearen mailan. Naiz irratian, bigarren kafea. Aurreko batean Maia Beitia etorri zenean, esan nion, bazegoela Taylor Swiften abesti bat, Aristoteles aipatzen zuena, eta esaten zuela, ez, mutil bat eta zizketan ari dela, eta esaten duela zuk badakizu baloia nola jaurti, eta nik badakit Aristotelesi buruz, eta pentsatu dut, bueno, venga, hoxe jarriko dugu, ze gainera bestiak high school izena du, institutua, Maia badator, azterketak zuzentzetik, edo horrelako zerbait, eta esan dut, venga, abestia proposa.
Egunon, Maia Beitia. Egunon. Zer moduz? Ondo, oso ondo. Oso ondo. Ikasli baino hobeto. Ikaslek ez daude ondo? Kotxauak, azterketa. Garaxe aurretik horra izaten da, azterketak bitxartin bebai, eta azterketa eta geroko bajadi, baina klasea junein bir, hori bego gorra izaten. Batzu gaixotu egingo dira, ni gaixotu egiten nintzen. Bai aurretik, bai azterketa gunetan bebai tensiño. Askotan pentsaten dabe tranquila zela, baina ez daz. Eta urduritxasuna fakturi pasaten dau, gitxien espero duen modutan gainea. Ni gogoan dut azterketak igarotakoan izaten zela. Ordura arte mantentzen nituen ezakit defentsak edo konzentrazioa eta tentsioa eta ezakit. Bai, adrenalinik. Adrenalinarekin ondo, eta azkeneko azterketa egin, eta gainera pentsatzen duzu, azterketa astea igarotzen denean joango gara Donostiko akuariumera. Eta azterketen astea pasatzen da, eta ezin duzu Donostiko akuariumera joan, ze gaixo zaude. Bai, segurunetik oian. Eta hemen kasun, bai kasli klasi dakarre barriroik, eta komentaten etzena, neurtu injarrak, ze dan emoten bozue, jaztaka zuen jarrik, klase etorteko eta bigarren ebaluazioia zazibigaz. Eta orduan daude gaitxal. Bai. Gaixoak. Bai, penatxo moten dabe. Gero latiboa esan motetzet baina. Baina, egin dute lehenengo eboloketako azterketa? Bai. Eta zer galdetu diezu azterketan? Batez be, edukisak eta teorixi, baina dana ez. Azkanengoko galderi izan da hausnartzeko. Bai, erizten gaztalako filosofia esenala bakarrik edukisetan gehatu, ezik eta erakutzi bitzauela hor kritikotasune lantzen. Eta orduan, gaxe nik emondotena zientzia eta teknologian ingurun zanez, eia filosofiak zeo zerraldotzan aporta zientziziai. Eta iritzise kasi bardin jozta, igual aldabe esan, ez, filosofiak ezin jotza ise aporta edo ekarri, argumenta, baina garatu. Garatu, ondo garatute bara, ondo erizten gazta. Eta gaur, zer dakartzu, guk hausnartzeko? Zure ikaslegia hausnartzen dute, alabeharrez, azterketan derrigortzen dituzulako hausnartzera, guk gure entzuleak era, sustatu bintzat nahi dugu, bultzatu nahi ditugu gure entzuleak. Baina apurtxu bat, geseiripez, hor jenti biharrin, eta ez daizetan, eta konduziuten, eta hausnartzen, beti besta momentu hona. Egia da. Bueno, baina entzuntze maiak dakarrena interesgarria da. Bryce Dallas Howard, Black Mirroren mundu guztiago xatzearen buruz bera. Buruz bera jarriko gaituzu? Ez da, igual, esan berdoten ara neu jarri nazela buruz bera. Zergatik? Neukan gaxe pentsatez, egon arte, galdetuztasune batxi batekun arabera erantzun dut, baina egizera batxi bikupe bai azterketak egitzu ezela, Platon emon genuen, San Agustin tokaten zan, baina aurrera hua Sokratesen ingurun ekarri neban ez, daia Sokratesek zer jaten ban. Nahi izan dut esplika Sokrates, zeinen lagunezan eta zeinen etzaia eta sofistak. Eta orduan sofistan planteamendu nahi zerote ekarri, eta nik ikuspegi bat neukana universalismun edo absolutun eta relatibun tartin, Jose Azurmendin artikulu bat irakurrirot, eta hankasgora ipinin hau. Baina onak izaten dira horiek, momentu horiek, onak izaten diren. Orduan ez dakat neupe oso argi, ze jarrera dakaten hor momentu, ni pro Jose totalanaz. Jose, we love you. Josista, zera? Bai. Josismoa. Josismoa, gora josismoa. Gora borroka josista. Bai, sarreratxu de filosofia ze testu ingurutan sortu zen, askotan, geure gaur egungo realidadetik epaitzen douz edo ulertu nahi douz gauzak eta ez da garri zentzunik. Orduan, eta gainetik, ni beti izanaz pelikulera bat eta asko gustaten gazta horre testu inguru.
testu inguru kontaten aztenaz, da askotan pentsatu dut ikasleek ausolotza bai senti utxen da bela. Baina, bueno, hori, ja... Zurekin ausolotxa sentitzen dute? Bai, batzutan paperin sartzen naz, azten naz, esplikaten, taute bestite. Bueno, horri pasioa daiten zaila. Bai, eta eurak zuretik ausolotza. Baritik, baina pasioa da, eta agian orain ez dira ohartuko, baina gerora ohartuko dira irakasle bat edukitzea, benetan bere irakasgaia pasioz lantzen duena opari badela. Horretxin itxaropena dakat. Epaituko nabela, ez bakarrikon 10 urte barrue, bai. Ikusiko, galdeketi, zoritxarrez ezin jotzete pasa. Eta, filosofia sorrerako faktorik kontutan hartzeko orduan, Gresire jonbigaz, ondala, 2004 urte, Kristo aurretik 401 urte, gitxo bera, hor presokratikukin Eta, bueno, Gresin gauzak suposatu testizela asko aldatu, orduan begualdi ederrango ban. Pentsatzen dut. Neupo bai? Bai? Nik ala imaginatzen ditut. Neupo bai. Aurrekoan ez dakit non entzun nuen, pentsatzen dugunean greziar filosofoetan eta ez zirela egoten imaginatzen ditugun bezala bakarka paseatzen kaletik eta antza gehiago zeukala gaur egungo tesi bat egiten ari den pertsona batena. Ez dakit nondik saiturria zeintzen eta nondik zetorren argudio hori, baina nik pentsatzen dudanean antzinako Grezia eta filosofo greziarrak eta hango bizitza beti pentsatzen dut eguraldi ona, plaza? Eguraldi ona, bai, ondartza ederrak, ez da ondartza bainako zin egiz esan, igual hori oitxura modernu, ez da gure arbasope bainaten zin, ez da baina gero solo kisape bai ederrak, jateko ederra, ez da feta jango ben, ez da ordurako asmatagoan feta, baina gauza derrara. Ikartuko dugu. Bai. Ikartuko dugu. Testu inguruan jartzagatik. Gastronomi arkaiku hori gauza interesanti izan berde. Ardoa bai, ez? Bai. Ardoa bai? Hau, diferenti izango zan be bai. Ardoa, pentsatzen dut bai. Eta gero hidromiela eta be bai. Bueno, hori igual bikinguk eta gisa. Bai, ez? Eur ardau, mahatzakin eta. Bueno, gastronomian adituren bat balin badago orain hauen zuten, idatzi eta kontatu gaber. Gustua testu ingurun gexaua sartuko gaz. Bai, bueno, momentuz joango gara. Honeaz lotute bai, batzutan pentsa izaten du gure arbazuk hemen Euskal Herrixan bizizenak kotxauak zez, eta zuntzema teuri. Danak abarkak, abarketakin, basatzan. Nik posinaz goreteza asmadalako. Baina hau zazui baten gogorra izan bizan. Historia erautsi duten asmakizunak, ez? Gurpila, imprenta eta goreteksa. Bai, nitzako bai. Zupentza, batzutan geupe bai, natxeta txamarra honak eukite gorarte lotu, baina asik joten da benin, de eurixe be goitxi bera ez, eskerretik eskumaskumandik beitxi gora, eta lan da, hotza. Hombre, oitxoa gorraua bai izango zen, baina kotxaua. Entzatzen dut, bai. Asko zobeto Grezian bizizirenak. Hori ba, danazetako eta esateko Grezien ondo bizizile. Hori. Palau faktore atxatukouz, batetik da, guk esaten dugu, eske Grezin sortu zan filosofia, aurretik beste ise egon espazan morun, parkatu, ordurakoia Egipton piramidik aspaldien jaua zen, eta Persian... Markatu maia, ikusi dezu bideo bat, eske, iruditzen zait oso ona, da Instagramen eta TikToken eta Facebooken, iruetan ikusi dut, da, bideo bat, agertzen da mutilo bat, antzinako Egipton, eta jantzi eta horrelako irudikatzen dugun bezala, eta antzaren ez da, buruzagi bat, eta orduan esaten dio beste bati, ereiki berdezu piramide bat. Eta orduan dago bestea apunteak hartzen papiro batean. Bai. Eta esaten du, eraiki behar dituzue bi piramide. Eta papiroan apunteak hartzen ari denak esaten du, txaron, zer da piramide bat? Eta orduan besteak esplikatzen dio, iruki forma, txaron, zer da iruki bat. Eta orduan esplikatzen dio gutxi gora bera nola egin. Eta orduan esaten dio, eta zuk nola dakizu hau. Eta orduan agertzen da, estralurzar bat esplikatzen nagusiari zer den piramide bat. Horrela kontatuta ez dauka graziarik, baina... Asko ez egiz esan.
baina bideoa ikusita... Ez que ez dakaz ere sozialik. Bai, badakit. Bai, erakutsiko dizut bideoa, ze bideoa ikusita da oso graziosoa, ze, klaro, bueno, ya está, ez du jarrituko. Vale, ya está, Egipton, bai, gauzak egiten zituzten piramideak adibidez. Ja, aspaldien jegoa zen, eta ero horre Persian eta Babilonian eta bai kultura ja aurreratu euken, matematika, geometria, astrologia, da orduan, gregu ja bauken oinarri bat, ez da zerotik asma benela gauzak, ze gainetik akorda, grezik zer dakar kosti, dakar itxoso zinguratutera, eta gaur egungo autopistak lehengo itxosu zin. Ze bata kontuk hartzezu txalopi, eta munduko erosintokitza jun zein. Ke horretxetxek ondarrutarrak mundu guztiaz konektatagaz. Geure portun bitxartez, ero noa jagenke. Kostidan tokizan noski. Ze bestelanik, hori, zikotan, june alpi kruza eta edurtzan eta bestik, eta gero errixu hor, karrukin zuzela eta errixu ezin kruzata eta temporalik ez pasatxo atrapaten, ero atxan kontra esposo juten, itxosu zoragarri. Eta grezik zerraukan, mila isla eta itxosu orduan, eukan bebai, komertzixo oso aberatza, basan olako topaleku baten morukosi kultura diferentine, jente diferentine, eta olako multikulturalismo bat eguan, natxe eta gero urak polis diferentitan eta bizite gixera gero polis bakotxa beran antolaketa diferenti ukan bebai. Beste faktore bat ez eguan, liburu bauken euran religioi noski, baina ezin, alzen kritika, ez eguan olan liburu sakratu bat ezin zana kritika eta dogmatiku dana, eta ezin jana ez alantzan ipini, eta hor da zeus eta tximisti botatezku, baina, eguan pentsamendu askatasun bat, eta hori oso importanti debe bai, ez diferente pentsatearen ez eguan zigurrik. Gero hemen, aidan beste mendetan justo kontraku pasadana. Eta azkanengoko faktore morun kontaten da klase barri bat sortu zanela. Ze gogor biarratzen da benak baraki, pentsateko zelako asti eta energi gitxi dakarren. Holan, sakon pentsateko zer birde, denpori eta baliabidik. Bai. Orduan, Grezi sostengatzen zen esklabutzan. Aidan beste esklabuegoa zen, orak etxeben bihar gorra, eta aberatzak bizitzen aspertute. Eta hortik asperguratik, hasizen pentsaten. Hori nire ikaslik ulertzen dabe, bai. Hau pentsateko aspertute hon bizin benetan, bestela ninok ezin jau esplika. Bai. Bezala bizitzak egunerokotasunak jan egiten zaitu, eta ez daukezu denborarik ez balin bazara beratxa, zure kezkak beste batzuk dira, eta ardon zein ez utarterik hartu... Eta denbora tartetxua, pakasube, azkanengoko gauzire, pentsati zer da izatea, edo zer da argea, edo horrek, zeuk ezazu morun, horrek ez diz, problemak beste batzuk diz. Eta hor multikulturalismun barrun, akorda bigaz bebai, politikik polizan antolaketan paper importanti jokatzen da bela. Adibidez, Atenasen demokrazixeguan, Espartan aristokrazixi ero monarkixi gexaua, politikan parte hartzeko modo desberdinak egua zen. Eta grego asko ibiltzen zen, polizetik batetik bestea viajaten eta ikusten eredu antolakuntza modo desberdinak egua zenela. Adibidez, Atenasen, esaten duguenin, demokrazia parkatu 100%. Izan bizan gizonesku, izan bizan hiritarra eta izan bizan aski ez esklabu. Orduan, 100% bakarri betete ban baldintzi, bestik emakumik, esklabuk, polizetik kanpoa jasotakuk ez hemen parte hartu. Eta alare, relato hori irentzi dugu goiti bera. Bai. Demokraziaren erakusle nagusia zela Grezia. Zorlekut erakusle eta eredu. Bai. Claro. Kontutan hartzen baro, benetan ze biztan leko puru eukan, eta baina demokrazixik beste dimensioi bat hartzen dago ez, ostras, juten zin agora edo juten zin euran, nakordaten un momentu zelan deitzen zin eraikinak politika dedikateko, parlamentu, idei pestakate, baina 100% zinelako bakarrik, danak berban biko baben, horre igual arazotxo batak hau. Eta horrek bertan jasu gizonezko askik,
bauken, ez amakarrik aukeri eukenela, kasi derrigortutu guazen politikan parte hartzea zehatxik zalako publikun gestinoi, ez zelan gestiona, zelan erabaki gauzak. Zelanik legik sortu edo bete edo arazu konpondu. Eta politikan oso tristide, baina importantide berbaetzen jakitsi. Lantzari gabe. Gaur egunin neharguri emoten da bena, politiku berbetan entzutik nehargura handiz emoten dau. Eta guazen irakasle partikularrak, erretorika ez, berbaetxeko arti, erakuste bena ditzen gakuen sofistak. Eta sofista zen, poliz batetik beste biltzen zenak, eta euran zerbitzu kontratate ben, familia aberatzetako mutil gaztiai berbetan erakusteko. Eta erakustetzen argumentaten. Eta argumentaten gaina eroser gauza, horra dibidez, sofistan, hiru ezaugarria aipatzen diz. Batetik, eszeptizismo epistemologia da ezagutza. Eta eszeptizismo de, zalantzan ipintxe dana. Orduan, eurak zalantzan ipintxe ben, benetan ezagutza batea aiagainkenik. Bada realidade bat, egoten badabe, ez dugu jakingo, ez dugu ezautuko bagenun be, ezingo geunke komunika, hori Gorgiasek esaten dau. Orduan batetik da, realidadi ezautzeko aukeri ukatutzen dabe, eta ero bestetik da, relativismo morala, erlativismoa, ez? Eta haurak, karo, ikusten dabe, polis desberdinetan justizia ulertzeko modo desberdine dala, ongia ulertzeko modo desberdine dala, eta esaten dabe, ongia bakarra edo unibertsala ez dala existiuten. Baizik eta tokixan, tokiku. Eta nigo arte, antirrelativistin itxan, zehatxik egizera ongi unibertsal bat defendiuti asko kostaten dala, zelan justifika, ez? Ondo beti dala, ondo toki guztixetan danantzako, zer da bakarrik, zer egolaike ondo. Baina, eta relativismune hori topaten etzan azan, problemi, dana ontzat emon behar dau. Israeleko biztanlik euneko laroxa pentsaten dau, Gazako genozidixu ondo dala. Orduan, guk hori iritzi xoi ontzat emon behar dau, edo zer da libre. Iristen gazta, relativismo morala batez be oso peligroso, oso jarrera peligroso isalaikela. Eta arazu da, nun erozelan ipini mugi, ez? Ontzat, ongi diferentik, ontzat emon gainkez, baina ja punto batetik aurrea ez. Nun sostengatzen dugu hori. Gero adibidez, kristautasunak, jainko monoteista baten sorrerak, etxen da benara ja ongi universal bat sortzen dau, eta ongi horren izenin oso tristide, baina zenbat zarraskien jizbe bai. Baina eurak barakarre de kalidad. Zaten dabe, jangoikuk esaten dago agundorala, eta beste bonin amatxuan. Jangoiku de kalidad. Jangoiku de kalidad, bai. Egia da. Beste bonin amatxune ban katekesiz emotene klasin, nire nautizata. Gaur egunin gaztik, ni, hoxe, Elisa Inuskon baik eta bautizata hon baik, baina osmosi bitxartez, kultura kristau bastante ikasen eban, bat ez behazte santutako pelikulakin eta La vida de Moisés, Ben-Hur eta holakoak. Bai. Eta, baina gaur egunin, horre pelikulak ikusten ez da benak, edo ez dakarrenak ingurun, nik eukine amorun igual haume eta txitxe, eta, ez da bezautzen. Orduan, San Agustin ez da ulertzen. San Agustin dalako erdixe Platon eta erdixe kristautasune. Eta, klaro, kristautasunan dogmak eta oinarrixak esposu zautzen, alperrik. Eta orduan, katekesiko lako kurso intensibo bat emonetzen, oso pertsonala esango neuke. Ui. Bai, gero daz zure bizipenetatik abiatuta? Daz gauzak ez dutenak ulertzen. Ez dut ulertzen. Adibidez, paraizu, galdetu inetzen. Bai. Ader, Goiuri, zutzako paraizu zer izango litzak? A ber, venga, bota. Niretzako paradisua izango litzake leku bat, zeinetan baliabide mugagabeak dauzkazun. Jangoikuk emotzen, bai, Adane eta bai emotzen. Hori da, bai. Eta... Zer gesa? Eta zaude inguratuta maite dituzun pertsonetaz? Hemen kasun bakarra uken. Claro. Bai. Zeuan gixauarik, bai. Ez, baina, elkar maite zuten hori esan digute. Eta... diskuti bengo. Ez lan ez da paraizu.
Eta badaleku perfektu bat, eta dena dago, eta guraldi hona egiten du Paradisoan. Bai, bakotxa beran abaine, Bai. Bakotxa beran temperaturi Bai. sentiuten dau. Bai. Datu, nire Paraisun masajista bat sartzen da. Jangoikuk begira. hori ez ban aurrikusi. Ez. Baina nire Paraisun, bai, masajista bat sartzen da. Kroketak sartzen dira nire Paradisoan. Hori Bibliak ez du aipatzen kroketarik, baina nire Paradisoan kroketak daude. Bai, bat nator. Eta horren beste batu, jangoikuk hori dana motetzeta erosedetze, hortik arbolatik ez jan, a ber, eskolan esan da neuri bego bu motezta. Noski baietz. Ez baban isi esango ezin konturatuko. Ez, eta ez duta jango. Hoxo ba. Noski. Bueno, egixera bebai adan eta ebani pentsatu bizkan erabik zinela. Ez zein, ba nairo guen. Ja, zegit, ze adin zuten. Ja, hori neupestai. Zelan sortu zitzu zen, gazte, zar, heldu. Pentsatzen dut gazte helburua bali bazan gero beraien artean ere harremantzea, ez? Bai, bueno, hori harremantzine, bueno, beste... Eskemoten daukasi Islandez atizela. Zeuran seme alabak, euran hartine. Harremanduzi. Egia da. Kau, Googleek dio, ze norbaitek hau galdetu du, noski? Bai. Norbaitek badaki, adanek eta ebak ze adintzuten sortuak izan zirenean. Eta hemen jartzen du, tenían 0 años de edad. Hombre, egixera para eso, igual sartzaru ez dela existitu. Igual ez existituko. Ja. Claro, osea, 0 urte. Adina 0 urte, baina, claro, ja nahikoa urtetxo batzuk bai, ze helburua balin bazan baita gainera lurra lantzea eta zaintzea Paradisu hori eta... Hombre, baraki hau entzat oinez etxe benela, arbola arte oinez hori ba. guzin. Eta zagarra janin ben, zebestetan zagarra txupango ben, txupate dedikako zin zagarra. A ber, claro, eta jaikoak zantziola, eduki hitzazue ume asko. Bai. Bara, orduan, karo. Minimo bat ez da. A ber. Vale, hemen txebet, Genesis. Bai, bai. Genesisean dio, Adanek, 130 urte zituela, 3. semea eduki zuenean, eta beste 800 urte bizi zela. Famau, Adan. Guztira, Adan 930 urtez bizi izan. Claro, eske gero ez dakiagoen ara, nos sortu zinondela zemat urte, sortu zinondela 2000 urte? Bueno, maia, ez dakiago, bueno, bai, gaxe aldatu, bueno, ez, gaxe totalmente ez. Zenik ez dutena ulertzen da, Moisesek zehatxik arrixak erun berrezetxu zun mendixangora Iñaki Perurena izango bazan morun, jangoikuk arri gainin idazteko, ezin ban jangoikuk ardilarrun idatzi, tintxin bizkat ibilitxe. Osea, nik izerdi patzetan imaginaten dut Moises, mendixangora. Gaixoa. Eta garo, lehenengo mandamenture, ez tozu hilko. Gainero San Agustinek esaten dau. Bueno, ba ez egun, ze ez para kristau igual ez daulako txarto bez. Hiltzea, ja. Bai. Eta orduan, claro, hartzen dugu gauza bat universala, esatezku universalarala, baina gero esatezkun horrek diz, relatibizaten da benak. Eta hor sartzen da, Josea Zurmendi. Bai, zebestelanik, gaxea zuzelan lotu. Bai, lotu. Bai. Orduan, nik hor relativismoaz baneukan, Bakar, Josek, eta artikulure 1984. Opa! 30 urte? Bai. Baita jaurdurako blesuri xeukan. Eta izenburuk dinoze, erlatibismoarekin bizitzen ikasi behar dugu, ez dago beste aukerarik, eta esatot, ostras, Josek hori badino, sosatxik izangora. Izango da. Eta, klaro, gero beran argumentazioa irakurten, dinoze, berez balizuk ez dizela absolutuk, diz balizuk, eta onarpen absoluto batek bihurtzetxu absolutu, baina ze pasaten da esparu onartzen, danok esparu onartzen. Eta hor dator kritikiez, askotan unibertsialidadin izenin inposatu etxeskule. Zatezku, haude justizisi, haude ondo dana. Eta horren askanin kontra esan bata, ze hori inposati ez da ondo. Haude ondo dana, ja, baina eske olanik ez da ondo. Eta gaina sofista referentzisi etxetza, eta esaten dauze, sofistan relativismo izan zanela garaiko boterin aurkako lehenengoko irautzi. Eta horrek ikuspegize erabat aldatuzta. Eta horretxatxik on pino etxen nabil. Eta gero berak galdatzen da bena, ez da zelan lortu
balio absolutu danak onartuak isati eta ez inposaketa bat. Ze, modo natural baten onartute ez dizen momentun, relatibismo baten bizi bat, igual hori relatibismo onartun berdoguela. Eta emoten dau gaina adibide bat, estatu batuetan non hauteskundikin eta gainetik zer pasaran, ondiokan begexaua polarizakora, ondiokan be konservadorik inar gexaua hartuko dabe, eta gainetik estatu batuetan biblisik oso konservadorin hartzen eta oso injarran dixakar. Bai, hoteletan, logeletan bibliak daude. Ata kontuk. Bai. Loak hartzeko izangora. Mesan hotxean. Pastillin ordez. Bai, izango da. Eta Josek esaten dau ez, lelengoko mandamentu, ez tozu hilko hori, obligazioi derrigortasune bihurturala gure gizarten. Osea, baten bat hiltzen bozu txartora. Eta adibidez estatu batuetan, esaten dauze hori, garai baten ez benela erakusten, zatxik estaduk hiletzen da belako. Orduan, estaduk konturatzen zan kontraesanin horitzen zanela, jausten zanela, eta bueno, zerretxe ban, kontabez. Eta horrentza dezu, hankapuntetan. Hankaz gora, hankapuntetan, zekigu buruz bera. Ez, atzamar puntakin. Atzamar puntakin. Bai, buruz bera nabil. Egia da hori da, buruz bera zaude. Karo, atzamar puntakin. Bale. Eta ontana rekolokaten. Ze gaina ikaslia izaten etzen danak, relativista esaten etzen, baina gazako hartu merdau, gazako ezin jogon hartu. Eta esatoton, gazako ezin jogon hartu, baina egi edo ongi universal bat ezin jogo impusatu. Eta orduan zerrain. Txurru txokolatiaz jan. Dut bizkarrean. Niko horrela maituko nuke. Nopo bai. Baina literalki, Horrela. Txurrok txokolatekin jan, eta jazta. Eta hori da bizitza relatibizatzeko modurik onena. Gauza asko relatibizatzeko modurik aproposena. Begira, aritu gara Jose Gormendik gora eta bera, sofistak, Grezia, Egipto, eta azkenan amaitu dugu, txurrak eta bizitzako plazerretan. Hori bai, paradisua. Hori. Eskerrik asko, Maia. Urrenera arte. Bai, muso handi bat. Baino ederrago zaude dardarka. Gaur tristura dabizu, desegonkor mine ematen badizu. Keep calm and bigarren kafea. Baz esango dizuegu, bai, guk lasaitasuna mantenduko dugula, bigarren kafea dagoeneko hartuta badugula, eta agurtzeko ordua ere iritsi zaigula konturatzerako eta askoz gehiagorako tarterik gabe. Julen Goikoetxe Arbegozo, datorren aste arte. Onde bili? Goiuri ezei zarandia, zubiar arte. Albondigan bilagoaz. Ba, egia esan, niri gozeatzeit joan, nola joango zait, areagotu egin zait. Entzuleok, bihar goizeko 11:05 hementsi izango gara, saio bete-betea, eta Sara Mansilla izango dugu akustikoan, gurean ere hementxe elkarrizketa akustikoetan. Orain informazioaren txanda, hementxe naiz irratian. Bihar arte ondo izan! Keep calm and bigarren kafea.